historiatik Euskal Herri osora. Orain duzu izena emateko eta bertan parte hartzeko aukera. Izan zaitez aho bizi edo belarri prest. Ahal duzun guztietan euskara erabiltzeko prest, aho bizi zara. Dakienari zuri euskaraz hitz egiteko gonbitea egin nahi diozu, belarri prest zara. Si entiendes algo en euskera, estás invitado a participar en el Euskaraldia. No es una campaña para afirmar que estamos a favor del euskera, sino que es una práctica social para fomentar los hábitos lingüísticos en euskera. Bueno, arratsaldeon, somos ABT. Así da Euskaraldia, somos ABT. Así da Euskaraldia, ¡opa Euskaraldia! Lasarte ordean, endela bi urte jaiozana, hau bizita belarri prest, Euskal Herri osora zabaldu dira. Laneun herrietatik gora, hiriburu guztia, tartean gure herria. Eta hor dugu termometroa, txalo bero bat, lasarte ordean! Mila zeireun da zeia hau bizi, oraingoz, 1.100 belarri prest, sekula lortu ez den marka gure herrian, hau lasarte ordean! Eta hemen dugu gure azafata taldea, nola ez, hilabetetan zehar lanean beste lantalde handi batekin, Euskaraldia prestatzen, txalo bero bat aiertan! Azafatak jantzita, baino haien atzian, persona daude, lasarte biarra daude, hau biziak, belarri presta, puden hau bezala, txalo bero bat zuentzat! Eta ezkeretik hasiko gara, zuekin, zure izena? Piztu behar da? Ez, piztuta no? Bai, a ber. Bai, entzuten da? A ber, horta? Entzuten da? Zein da zure izena? Esti, zu, bainela bi urte sortzikotean izan zenean ez lehen aldiz gainera, Euskaraldia iritsi da, azken hilabetetan lanak, asteburu honetako programazioa prestatzen buru belarri zara, zer sentitzen duzu momentu honetan? Oantxe urdunetan zutizkat, baina pozak ez da. Poza sentitzen du, estitxu, txalo bat estitxu entzak! Eta bigarrena, gure eskuinetik, izena? Azkona, Jose Mari Azkona, bere bingoteta guzti. Oso ondo, amaikakoak, sortzikotean ere izan zinean Azkona, Argoneko bi urte baino gehiago murgilduta. Zenik uste? Euskararen itxasoan, zabaletatik jetzi zaigu. Zer sentitzen duzu, Azkona? Ez diguzela oso zabaldia, eta kastia horien hemen gana ematen, eta horretik egin txalo bat. Txalo bero bat zuentzak izan du, oso Zuentzako, bai. Eta zuzabala. Eta zure ondoan, nor da zure zena zendan? Jora. Joro, txalo bero bat jororentzak. Bera, eta tikongi izango dudak, zaharretxean azar egoitzan lan egiten duzu, bertako langilea zea, bertako zirikatzailea, puntuak, koloretako puntuak ikusi ditugu. Hori ditugu, gu ere ospatzen dugu Euskaraldia denok elkarrekin. Nola, zegiro dago zaren egoitzan Euskaraldia dela eta giron berezi bat nabaritzen da? Bai, hemendik aurrea egingo dugu, saiatuko gea, eta batez ere gure txapita daramagu egunero egiteko, senideekin, erabiltzaileekin, egoitzaileekin, eta, bueno, bakarrik ezatia, euskara polita dela, eta batez ere divertigarria. Zu amaikakora inkorporatu zara, sartu zara, eta zer moduzko esperientzia izaten nahi da zuretzat? Batez ere netzako aukera bat izan da, bai? Euskara mingainazkatzeko, lotza usteko, bestela gizan. Eta batez ere hori, euskara eta divertitu, batez ere hori, baina bitan. Zazueta ikastetxean ere gura soltateak topela lanean, Bai, txalo bat, arentzak!
Eta hemen dago, nik esango nuke, Hamaikakoaren tximeleta, saltzera, eta historia eta koreografia eta bestelako guztien sortzaile. Zer modu zenara? Ondo, urduri, esti bezala, baino batez ere gogoan bilaki. Gaztea, baino veteranoa era berean, ez da? Zer sentitzen da, gaztetasun, esperientzia du, horretatik tximeleta dantzan, igual da ez, ez du... Ez, urduri oso urdurire ez nago. Guain hortza gaineriko dagoagatik ez, urdurigo euskaraldian piztukoan argi horrekarik. Oso ondo. Bueno, opa, enara, dena matera. Bai. Eta hemen, erdian dugun bikotea da gure Benjamina dira, Hamaikako gaztea pilak, zuen izenak? Larraitz eta? Xabi. Larraitz eta Xabi. Bueno, zuen fase politean zaudete, haie fase politoak eta beste batzuk fase interesanteak. A ber, zer izan da zuentzat, Euskal Herriako Hamaikakoan sartzea, azterketekin ibili zarete, enpoiatzen, hori tartekatu duzu Euskal Herriarekin, diura honekin zarete orain hemen, tokoan, bestela, zer sentitzen duzuen? Bueno, momentu batzutan oso errexe ez da izan, baina beti gogoakin Euskaraldian parte hartzeko eta bilereta juteko eta hoi. Hasieran sartu ginean ez genekila nuna ginen sartzen. Oai, nola goren ikusi da, baina bueno, azkenian oso esperientzia polita izan da. Sorpresa asko hartu dugu eta hemen dago jende guztia ezagutzen ikuste hobena izan da. Bueno, eta saiakera berezi bat egiten nahi da, aurtengo Euskaraldian gazteekin, bai DBH-ko gazteekin, bai institutoan, zure gaztea zaretela nola bizitu duzuen profesori, gazteekiko implikazioa, harremana. Bai, goazte artero biltzegea gazte batzordean, euskara batzordean, eta nik uste gazteak motibatuta gaudela Euskaraldian asunto honekin, eta nik gogotxu guztitu. Batez azpimarratuko nuke, azkenean Euskaraldiak bakarrikan 16-tik gorakoan bai bentzez ditula parte hartzeko, baina gazteek bai parte hartu nahi horren aurren, azkenean ale induzian da bere proiektuan aurrea ateratzeko, eta hori eta nik uste aipagarria. Oso ondo, etxe ere, 30 gazte izan genituen, DBH-koak, bizitari lanetan, eta aprobetxatuko nahiko nuke. Zuentzia, lasartu dago gaztentza, txalo bero bat! Eta zuen ondoan, nor zara zu? Pati nahi. Pati, zuen ere zara veterano bat, Ariten begira, Josemanekin, nirekin, fase interesanteak. Hamaikakoan sartu zara, sartu berria zara, zer izan da zuretzat, hola itxaso honetan murgiltzea? Hori, zuk esan dezu itxasoan sartzia. Eskerrak, talde hau izugarria da, oso pertsona bezala, eta laguntza asko dira. Beraz oso urdurioten naiz, eta hori dena, baina oso talde politia, oso langileak, eta libratuta nago haien lanarekin. Oso ondo, baita zurekin ere, zurekin liluratuta gaude, nola ez. Eskerrik asko zuri, txalo bat zuretan! Eta hemen daukagu Rebeka, beste salsera bat, beste veterano bat, 1000 saltxatan, 1000 metxetan, historiatan, Rebeka, zer duzu esateko? Bueno, nik esango nuke, leheno Jose Marik esan duen bezala, 1600 ahobizi eta 1000 bat o 1100. 1000 bat. Oin dela 2 urte, uste izan ginala 2000. Baina 2000 horien barruan zeuden. 1000 edo 800 ahobizi eta baita ere Belarri prest ziren, beraz, zenbakia ezan benetakoa. Aurten lortu ditugu askoz ere ahobizi eta Belarri prest gehiago. Eta gainera guk egin behar izan ditugu gauza asko berriaz, claro, nola, jende asko bezatu izun, baina nizertarako emango dut izena Euskaraldian. Nik eman nuen hain dela 2 urte, itxapa gordeta dauka, baina hor da berriro bestera batera, eta berdin, baina Euskal Herri guztian. Orduan nik uste tohendikan badaola norbait lasarten, pentsatzen dula, orain dela 2 urteko txapak balio diola, eta horri bilikoa bere txapakin, eta oso ondo da, azkenean, ohiturak aldatzea da asmoa, ez txapa ukitzea berria. Baina, zorionak, ze uste dut oso bide honean goazela, eta gure herria geho eta kutsu politagoa dula eta euskaldunagoa, zorionak denoi. Eta hori da, taula gainean egotea, hor da, itzarioa,
nabaritzen zaizu bai. Eta han eskinean ikusten duzuena, sare sozialetan espertoa! Euskaraldia eta hobiziak, belarri prestak, whatsappetan, facebookean, bestelakoetan mugitzen ari badira, Ari Eskerra, Mikel, gure sare sozialetako espertoa, zer dezu esateko, Mikel? Nik botan ere nola, orain dela 2 urte, esasi farrez, bestela urduri jarriko naiz, urduri gehiago, nire urduri nago, baina baita ere freskoago ere banago. Botan ere nola orain dela 2 urte, gure 40 egunetako erronka bukatu ondoren, afari bat egin genuen, eta afari hortan, Agus, Takolok eta Pello Jaurekin ere hasi ziren izketan hor, hemen egin duguna, zabaldu bar dugu, ez dakit. Beroa zeuden, orduan esaten zuten, Euskal Herriko zora zabaldu beharko degula, porque hau oso potente izan da. Eta 2 urte ondoren, hemen gaude, guretzat da igual herriko ekintza bat, baina hemendik kanpo badakizue noraino iritsi da edo iritsi gea, hori bakarri botan egin nuen. Oso ondo, Mikel, bibazu! Eta hemen ikusten duzuena, 11-kotik, 9, Agustin gero etorriko da Takolok, jakintzazue piula horrekin daudela, topoan, Donostiara joan, Donostiatik etorri, 4 egunez Euskotrenekin batera, ibili nibelako hau bizi, Belarri Press dien esplikatzen, bertako bidaiariei, esperientzia berria izan da Lasarte-Oria, etxez etxe, bisitari moduan egin duguna baino, Mikel, horiek ere zabalduko dira Euskal Herri osora, ziur, datozen urtetan. Beraz, haupa ekipo! Haupa Euskal Herria! Hasi da olatua, haupa Lasarte-Oria! Barkatu, Jose Mari, bat falta zaizu. 10 aipatu dituzu eta bat falta zaizu. 100 ematen hemen Jose Mari eta ustezeak ere txalo bero bat merezi dula. Gerrik asko, nera, asko maite dugu elkar, izarrak zeruan, izarrak itxasoan, eta zuek gure bihotzetan. Ze polita, bapateko izan da. Bueno, eta gitan eguali, emazioa emateko, hemen ditugu, Tomas, eta Kiki eta Tomas, txalapartarekin.